Nire bizitza desastre osoa da, aspalditik dakit hori. Hala izan da betianik, memoria dudanetik hasi. Porroten segida amaigabea, batxilergoan hasi nintzen horrela, eta gero jarraitu du, gaur daño. Hemen irabizen zure bizitza. 16-17 urte zenituen. Eta itsasoa, ibai bat, edo iturri bat ikusten dut. Iturri bat. Bale, iturri bat, eta neska bat ere. Ane, Terese... Arantxa. Arantxa, ezta? Jarriko aldut musika pixkat. Nahiago irratia. Ordu honetan kirela besterik ez diteke ematen. Jarri orduan Kiss FM? Nik ditu gibelakin nola uste jasan dezakek musika hori. Kakautxa duk. Mikel Urdangarin zerbait izango bazenu, sikiera... Ez eukat, begira, Ryan Adamsen azkenekoa. Lagumatek eman zidan. Iri ziur gustatuko zaiala. Batetan zokarterik hartzen Ryan Adamsen azkenekoa dela esaten zu? Ryan Adams, ez Ryan. Esaten unik ba. Ba, espero gara xamara iritzen zen Ryan tipo hau. Ni ere ez nahi ez konbentzitzen. Gainera, lau matiko. Ez, eskabaten ez.